Orain dela 8 hilabete, nere bikote ohia Josebak festa batetik etorri eta gero bultzatu egin ninduen. Nik uste nuen nahi gabe izan zera eta ez nion inportantziarik eman. Baina azkenean, ia egunero jotzen hasi zitzaidan, eta matxista bat zela pentsatzen hasi nintzen. Egun batean, festa batetik etorri eta gero, izugarrizko ukabilkada eman zidan sudurrean eta puskatu egin zidan. Ospitalera joaterakoan mareatu egin nintzen, eta istripu txiki bat izan nuen autoarekin. Ospitaletik etxera iristean ez exageratzeko esan zidan, ez zela inbesterako izan. Bere lagun batekin zegoen etxean eta biak batera jipoitu ninduten. Unas, Josebaren lagun hoberena oso erasokorra zen, Joseba baina gehiago. Hurrengo egunean lurrean esnatu nintzen, gorputz guztia kaka eginda eta zauriez beteta. Ez zegoen inor etxean eta ihes egiteko aprobetxatu nuen. Poliziarengana joan nintzen kexa bat egitera, baina komisarian Unai zegoen, bera zen polizia. Orduan korrika hasi nintzen, baina Unai nire atzetik hasi zen korrika kaleska batera iritsi arte. Eta han zegoen Joseba, alkantarilla batean sartuta eta hankatik eutsi zidan alkantarillan sartu arte. Han utzi ninduen gau guztia. Orain hemen nago, ospitalean, jogurt bat jaten, hil zorian. Esan nahi dudan bakarra da, zure bikoteak zuretaz abusatzen badu, segituan 016 zenbakira deitu ezazu.